Prest. Gu Janire Dominguez eta Lucio Borrezo gara. Eta lehenengo ariketa, lehenengo puntuan, bi definizioi bilatu ditugu eta guk aukeratu ditugu hauek, inputu lergarria eta adine. Eta Euskaltel gunean erabili ditugu. Bigarren ariketa, nola adierazi bi termino bilatu behar genituen eta hori egiteko Histerietako webgune batean erabili du. Erabili dugu eta bilatu ditugun hitzak refuerzo eta maduración ditu. Hirugarren ariketa, puntu hauetan bilatu dituen hitzak eragingarri eta estrategia dira euskaraz eta euskaldigunean erabili ditugu. Eta interakzioen eta abit dira interesez morriz histeria. Eta laugarren puntuan, sinonimo eta antonimori buruzkoa da. Eta sinonimo hitzak eskuratze, moldaketa, irakaskuntza, erantzukizun eta autonomia dira. Eta antonimoa, autonomia, laguntza, gaitasun, etekin, emaitza eta arreta dira. Eta Euskaligunean erabili ditu. Bigarren ariketan, ere terminaren alde egin dugu, pentsatzen dugu euskara ikasten ari direnok errepartikula txarto erabiltzen dugu. Pentsatu barik erabiltzen dugunez, txarto erabiltzen dugu eta horregatik ere terminoa aukeratu dugu eta hori pintzen dugu, ipini dugu teoria eta bere ipini dugu ariketa bat. Eta ariketa da, esaldi batzuk gaztelaniaz euskarara itzultzeko. Eta gero emaitzak ere bartu ditugu. Eta hori. Hirugarren ariketan aukeratu ditugun artikuluak, lehena sare sozialei buruz doa eta beren tituloa da sare sozialak hezkuntzan alde batera utzi edo aukera baliatu. Eta hau aukeratu dugu, gero eta gehiago erabiltzen dugu sare sozialak eta hemen egiten dena da lotzen du sare sozialak hezkuntzarekin eta edatzi duena, ez da agertzen, esaten du beren ustez irakasleak ondo erabiltzen irakasten badiegu guri guk gauza honak egin ditzakegu. Eta gero, bigarren artikulua, Oian Aitorren idatzi du, bera irakaslea da eta bera kontatzen duguna da zer esangura daukan hezkuntza bere bizitzan nola sentitzen dugu berak hori irakasle bizitzen da dena. Eta ikasi webgunean aurkitu ditugu. Laugarren ariketa, liburuak bilatu egin genituen eta ariketa hau egiteko klasean emandako bi helbide erabili ditugu. Haur eta gazte literaturan, bi liburu hautatu ditugu Galtzagorri gunean. Eta hori dira liburuak Simone Maserdia, Egia Enrich Lutz da, eta hau da Dimitri, Egia Joan Deu Ratz. Eta gero, helduentzako literaturan, elkarlanean gunean sartu gara, eta hori dira liburuak. Hildakoek ez dute hitz egiten, eta Londres kantoizkoa da. Eta biak 1900ko urtekoak dira. Eta amaitzeko, bosgarren ariketan, esaldi hauek erantzun ditugu,
eta interesgarria iruditu zaigu, ze guk ereduan ikasi dugu biok, eta webgune honi buruz ez genekien ia, eta praktika horrekin ostean gauza asko ezagutu ditugu. Eta bigarren galdera, interesgarria iruditu zaigu, baina guk haiekin lantzeko, baina haiek bere kabuz lantzeko oso zaila iruditu zaigu. Eta azkenean interesgarriena ipuinaren gauzak, aurrezkuntzan gehiago erabiltzen dena da ipuinak eta